Biotekela hemengo aurkako taldea, ez? Eta, bueno, nik uste dut lan hobesiagoa egiteko gai izango zirela, ez? Ez dago kexatzekoa egin duten lanakin, baina, bueno, betire esaten da entrenamentu honena estropadak izaten direla, ez? Orduan, alkarrekin egoteak pixka bat gehiago asko ikasten da, ez? Hortxe dira galiziarrak, gainera hemen Euskal Herrian antzemango dute beste zerbait, estropadak herriarekin oso uztartuak daudela. Galizian beraiek beti izan dute badela zaletasuna, baina ez hemengoaren mailakoa. Beste erabateko zaletasuna dagoela. Ikusi hor Txiki Larrañaga eta Korta bandera eusteko arazoekin, baina horrelako arazoak gustora hartzen dira. Eta benetan ikusi duzu bere zodiak horretan atzetik Jose Luis Korta, beti mutilak hurbiletik jarraituz, eta egia sortu du urtean zehar arazo batzuk ere izan dituztela, badakigu hankekoak aldatu, untzi barruan tosta batetik bestera aldaketa batzuk ere egin direla, eta Oriok joan zen urtean ematen zuen aixe irabazi behar zuela Donostiako bandera, eta ez zuen irabazi. Aurten alderantziz bazirudien oso orekatua zegoela, eta lehi jardunaldian ia erabakirik utzi zuten oriotarrek nolabait. Honenean bukatzea, amaitzea, olako jardunaldi bat, ez? Bai, poza, bueno, normala da, nik uste dut hori jokoak, bueno, hori goraipatzea egin duten lana, zatik azen finean bandera beha daukate, ez? Orduan, bueno, beti ere kiroltasuna handiagoa posible duzu erakutsi horrelako gai batian, ez? Ikusi nola aldatzen den urte batetik bestera Donostiako kaiak duen itxura, Azken urtean arroxa, gaur horia, hor dira oriotarrak bandera eta guztiz poliki hurbiltzen, orain jasoko dute herriko lagunen familiartekoen bezarkada, hortxe dira oriotarrak, eta hurbiltzen poliki untzi asko hor tartean delako. Zodiakak eta entzenatzaileen beste untzitxoak, jarraitzaileek ere jakina hurbiletik ikusi nahi dute dena, eta batzutan mesede baino traba, baina poliki lehorreratuko dira bai, nola ez ba, eta pazientzia handiz gainera arraularia. Bai, baina olako egunetan, bueno, traba oztopo hundienak ia pozez hartzen da, ez da berdin oztopo horiek egirteeran orain amaieran, irabazi duzu, eta orain dena bezarka da, eta dena laguntza izango da, Hor dira, kamiseta horiak, aterkiak ere bai, oriotarrak zai daude, herriko mutiloiek bezarkatzeko, oriotarrek 4 urtez eutxi dute hor, azkenik beste herri batzutara joan da Donostiako bandera, baina urte olimpiko honek berriz ere posa eramango du hori baldera. Gora Arraunak, hortxe dituzue, zenolako momentu hori baserri, badakizuzuk hori zer den? Bai, hori argazkirako polita da, Arrauna dena goien, eta nik uste dut posak, bueno, denak urdurik, baina posan medio, Eta oraintxe, poliki, Arrauna jetxi, toletatik atera, eta untzi alde batetara utzi, eta lehorrera. Ze kolore politak, bakotxak zaletua bere taldean inguruan, San Pedro inguruan denak hor moreak, arroxak, horiak, izugarrizko ikuskizuna ematen du honek, Oraintxe, oriotarrak, salto egin eta uretara sartu, eta berehala izango ditugu oriotar guztiak lehorrean. Zorionak guztiei, benetan estropada ederra erakutsi digute, egin zuten joan zen astean egin beharrekoa, errenta ona lortu zuten orduan 4. kaletik, gaur lehen kaletik, gauzak orekatzeko Ziranekin aldaketa egin eta gero Orio, Ziranek txanda nagusi irabazi du, erne Galiziarrekin hemendik aurrera, eta Oriok bandera. Bai, dudarik ez dago, gero aipatu dugu pixka bako hemen gure artean, eta nik uste dute Hondarrabila 2. kaletika joteak eta zertxo bat atzeago sartzea ziagoan, nik uste dut mesede egin diola hori segituan 3. eta 4. kalea aruntz sartzeko, Aldi hortatik ondo atera zaio gauza, eta bueno, lehen aipatutako batzuk, lehenengo kalea eta 4. lekuz aldatu egin die jardunaldin batea bestea, eta bueno, batez besteko, honena hor erakutsi dute, Hortxe ari gara ikusten, oriotarrak poliki nola ari diren
Arraunak alde batetara utzi, Utzia ere orain buelta eman Utziari, eta Laizter lehorreratuko dute, besarka da, zaletuen familiartekoen zoriona jasotzen ari dira Oriotarra. Bai, dudik ez dago, familiko jendeak ere asko sufritzen du, horre urte guztian zehar, batetik entrenamentoak eta horiek, eta bestetik herrian sumatzen din komentarioak eta bar horietenak eraman egin berdia, ez? Oriotarren posa ikusten ari gara, eta baita ere zorionak eman behar Tiran eta San Pedrori. Tiran entzate zilarra, San Pedroren entzate brontzea, Donostiako banderaren edizio honetan. Hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera ikusiko dugu, datorren asteburuan Nervioizaria BBK bandera izango da jokoan, baita ere Euskal Ligaren azken norgehiagoka Bermeo, bihar sortzi Bermeon izango da, Euskal Liga hor erabakiko da, Euskal Liga honetan Orio eta San Pedro oso parean ibili direlako, puntu bat gehiago du gaur egun Oriok, baina hori ere ikusi egin beharko dugu, nola ez ba, zuzenean Euskal Telebistaz izango duze hori ikusgai, eta demoraldia bukatzeko El Corte Inglés bandera ere bai. Beraz, beste 3 lehia handi ditugu, Oriotarrakor posaren posez, teknikarekin arazo txikiren bat izan du goiz parte osoan zehar Xabier Andueza lankideak, eta nik uste irudi honekin onena agur esatea izango dugula. Hor dituzue Oriotarrak, Jose Luis Erkizia, zorionak Oriotarrentzat eta zorionak Galiziarrentzat. Bai, dudarik gabe, lehenengo zorion du, Orioko, taldeari, arraunean egitu dienai, eta bere herriko segidore guztiai. Iranena, gaurko irabazi dula. Ibon Urbieta, entzun dezagun. Erresak izango eta horretarantxe atera gea, burruka egitea, bestek gauza nahiko zaila jarri dituzte, baina, azkenean gu izan gara irabazle eta posu. Pare-parean hiru puntziak, baina abantaila handia zen eukaten pasaren astetik. Bai, abantaila hortzegoen, bakarrikan, gertatzen guk horretaz ez dugula pentsatu, gu atera gara estropa irabaztea. Baita ere, uste dut izan berra logola lehenengo kalia betiko aitzeki izaten da, baina ez zela egokiena, hala ere, estropan izan garela, hor burrukan bestekin, da, beste hori, lehendikan irabazitako bentajak hortzeuden, da, azkenen baliogarriak izan dira. Hemen giroa, ikusgarria, nola ospatu behar dezute? Bain ezin da pentsatu ere egin, ez? Gu lagunen artean, kuadrilean ospatu, gero jendeakin ere bai, guan baskari badaukagu, atzaldean pentsatzen dut ongi etorri izango dela, egun handia Oriotarrentzako. Eskerrik asko. Azkenik Xabier Anduezak harrapatu izan du hor protagonista bat, eta egokia gainera gure emanaldia bukatzeko. Baserri, datorren astean izango dugu, arraun munduko beste emanaldi bat orduan ikusi beharko da, Portugalete inguru horretan orden nagusi, ordura arte, agur.